Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur gurekin platoan izango ditugu eskola ekimenetik Nerea Bal eta bestalde Amagintza taldeko kidea den Nagore Nieto, baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 3 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1478an, Johannes Gutenberg inprentaren aitatzat hartzen dena hil zen. Egun berean, baina 1945ean, Sobietar armada Auschwitz kontzentrazio esparrura iritsi zen. Urte batzuk beranduago, 1979an, Palestinako Kongresuak Yasser Arafat aukeratu zuen Palestinaren askapenerako erakundearen buru izateko. Orain pasa gaitezen gaurko albisten lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 3 da osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Azken 24 orduotan Nafarroan 885 COVID kasu berri zenbatu dira. Iruñeko aurre eskoletan euskerezko eskaintza handitzea eskatu dioten Nafarroko gobernuari. Lan erreforma honi ez lelopean lantoki eta plazetan protestak egin dute ELA, LAB, SK Steilas etxalde eta 3 sindikatuek. Elizak modu bidegabean inmatrikulatutako ondasun guztiak berreskuratzeko eskatu dio EH Bilduk Espainiako gobernuari. Nafarroan 32.817 langabe daude, urtarrilan abendua baino 781 gehiago, baina duela urte bete baino 8.908 gutxiago. Gobernuak ekainaren 30 arte luzatu du erabili eta botatzeko maskara kirurgikoei 4% beza aplikatzeko epea. Bizi lagunendako bizikleta aparkalekuen okupazioak 74%, jodu eta leku guztiak beteta daude martxan jarri diren 5etatik 3. Urdazubin eta Zugarramurdin abiadura handiko interneteren aukera zabaldu zaie. Aztertu dezagun asteburu honetako agenda zein den. Gaur otsailaren 3 San Blas eguna ospatuko da San Nikolas plazan opilak, gozoak, pastak eta gozokiak saltzeko azoka paratuko da goizeko 9:00 arratsaldeko 9:00. Bitartean, arratsaldean 7:30 soka dantza izanen da duguna Iruñeko dantzariak udal taldearen eskutik Sarasateren ibilaldian. Bihar otsailaren 4 Noaingo kulturetxean 5 minutun antzerkia egongo da ikusgai arratsaldeko 7:30. Horretaz gain otsailaren 5 Larunbata aurrendako antzerkia Sanduzelaiko Zibiboxean egongo da. Arratsaldeko 7:30 izango da otsaila magikoa Harritzearen abilezia antzerkia. Sarrerak euro batekoak izango dira eta izena barkatu aurretik eman behar da. Eta agendarekin bukatzeko igandean eguerdiko 12etan irabazi arte ITBren euskarazko fikziozko telesail berriaren aurre estrenaldia izango da Iruñeko Baluarten. Bestalde, egun berdina baina arratsaldeko 6etan Dragoiaren gidaria aurrentzako zinema Zizur Nagusiko kulturetxean. Eta bukatzeko arratsaldeko 7:30 Atarrabiako kulturetxeko antzokian 5 minutun antzerkia ikusgai egongo da. Sarrerak txarteldegian 6 euro balio dute eta 5 euro internet bidez erosten badira. Eta orain aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dio 6 pertsona atxilotu dituztela Nafarroan, 3 neska adingabe prostituitu eta abusatzeagatik. Beherago argazki batek lagunduta eta gorriz azpimarratuta horrela dio lerroburuak, Iruñeko monumentalaren mendeurrena. Goiko aldean hori azpimarratuta lehenengo lerroburuak dio agur mendiko gogoangarri bati. Bigarrenak ordea horrela dio Labriteko aldaparen itxiera.
Azkenekoak talde inklusibo areto futbolean dio. Bestalde, beherago egunkariak azpimarratu du UPN-ren eta PDK-ten botoek azken orduan lan erreforma salbatu dutela. Horretaz gain, Diario de Noticiasek nabarmendu du eskola uzteak pandemian 9,9% egin duela behera. Hurrengo lerroburuak horrela dio, 2764 kontratu finkorekin 3. hilabeteko igoera Nafarroan. Bestalde, azpian egunkariak azpimarratu du UGTek lehen postua berreskuratu duela 27 ordezkarirekin Comisiones Obrerasen gainetik. Bukatzeko, Nafarroan azken asteko heriotzen 20% COVID delakoak izan direla ohartarazi du egunkariak. Orain, Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio UPN-ren botoak Ciudadanosekin eta 9 alderdi gehiagorekin Sánchezen lan erreforma salbatu duela. Ondoan, egunkariak gorriz nabarmendu du 15 eta 34 urte bitarteko nafarren erdiak baino gehiagok koronavirusa izan dutela. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak, gogotsu prestatutako mendeurrena. Azalaren goiko aldean grisez azpimarratuta, lehenengo lerroburuak horrela dio, karrikiri Nafarroako koronavirusaren nanduia. Bigarrenak ordea horrela dio, Nafarroa 272 udalerri eta haien pentsioak. Eta bukatzeko azkenekoak dioenez, Pau Martínez Jagoba arrasaterentzako aukerarik onena da. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, Sánchezek erreforma dekretua baliozkotuko du Ciudadanosek eta UPNek babestuta. Honen ondoko lerroburuak ordea dio urtarrilean langabeziak gora eta kontratazioak behera egin dutela. Beherago argazki batek lagunduta egunkariak jakinarazi du Peio Zabala frantziskotar eta mezularia hil dela. Bestalde, Garak ohartarazi du EKak energia nuklearra eta gasa berde gisa katalogatu dituela. Horretaz gain, NAEBek bere presentzia militarra Errumanian eta Polonian indartu duela nabarmendu du Garak. Eta bukatzeko martxa batek igandean Zaldibarren argia eskatuko duela nabarmendu du egunkariak. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusiak dio alderdi abertzaleek gaurko bozketan ez dutela lan erreforma babestuko. Honen azpian argazki batek lagunduta hurrengo lerroburuak horrela dio, batasuna urraketei erantzuteko. Bestalde egunkariak azpimarratu du Jaurlaritzak ordaina ukatu diela estatuaren biktimatzat aurkeztutako poliziei. Bestalde, Amerikako Estatu Batuak eta NATOk Errusiari armagabetzea eta elkarrizketak eskaini dizkiotela nabarmendu du. Ondoan argazki batek lagunduta Peio Zabalari omenez horrela idatzi du egunkariak. Arantzazuko uhinak itzali dira. Horretaz gain, Bruselak energia nuklearra eta gas naturala energia berdetzat joko dituela kritikei entzungor azpimarratu du egunkariak. Eta bukatzeko urdinez azpimarratuta horrela dio lerroburuak, grafitia kalean mintzo diren hormak. Euskal Herria Irratia bukatzeko lerroburu nagusiak dioenez, UPNek lan erreformaren onarpena ahalbidetuko du Espainiako diputatuen kongresuan. Bestalde Irratiak azpimarratu du alderdiaren erabakia errespetatuko dutela Saiasek eta Adanerok. Eta bukatzeko EH Bilduko Bel Pozuetaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. PSOEk erabaki du norekin egin nahi dituen politikak. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikustera. Gaurko eguraldia argitsua eta lasaia izango da berriro ere, baina hodei gehiago izango ditu. Hodeiak arratsaldean ugarituko dira bereziki, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituz. Behodei batzuk sor daitezke ipar isurialdean. Goiza eguzkitsua izango da goi hodei batzuekin eta txoko batzuetan behe-lainoa sortuko da, baina gaurkoan ez du luze iraungo. Mendebal osagaiko haize ahula ibiliko da eta egunez temperatura apur bat jaitsiko da,
baina atzo behe-laino iraunkorra izan zen Arabako tokietan igo egin daiteke. Ostiralean fronte ahul batek hodei ugari eta euri pixka bat ekarriko dizkigu bereziki iparri isurialdean. Hodeiak hegoaldean ere ugarituko dira, baina bertan apenas bustiko dute. Eguerditik aurrera ipar eta ipar-mendebaldeko haizea nagusitu eta bizitu egingo da. Temperatura maksimoak nahiko jaitsiko dira eta ez dira inon 15 gradu zentigraduak gaindituko. Gaurkoan Platora Nerea Balpalazioz etorri zaigu, eskola taldeko kidea da, Nerea. Kaixo, zer modu zaude? Kaixo, egunon, ongitazu. Oso ongi hementxe. Bueno, konta eguzu, eskola ekimenetik zatoz, orduan testinguran jartzeko, azaldu guzu zer da eskola ekimena? Begira, ekimen hau sortu zen, orain dela 4 urte gutxi gora bera, eskola batzuetako guraso batzuk elkartu ginen, hasieran ginen Patxilarren Zarkoak, Bernat Etxeparekoak eta Sandozelaikoak. Jardunaldi jarraiari buruz geneuzkan kezkak edo partekatzeko eta pixko bat ikusteko beste eskoletan zer gertatzen ari zen baita gai honekin. Horrez geroztik, pandemia tartean egon data, asko hasi gara eta orain badugu kideak baditugu baita San Juan de la Cadenakoak, Orkoiengoak, ez ditut ahaztu nahi, Garesekoak ere daude, Amaiurrekoak, D eredukoak, baina baita gaztelaz ikasten dutenak eta geroz eta gehiago gara. Orduan, Nerea, hasieratik sortzen da ekimen hau jardunaldi jarraiei buruz hitz egiteko eta antolatzeko? Jakiteko zen pertsonalki geneuzkan kezka batzuk, ez genuen oso argi ikusten, eta jakin nahi genuen zer gertatzen ari zen beste eskoletan eta pixko bat amankomunean jarri ze iritziak ziren edo ze proiektuak aurkezten ari ziren Iruñerriko eskola ezberdinetan eta hausnartzeko, jakiteko zer bozkatu behar genuen. Oso ongi. Eta orduan zuek, Nerea, orain eskatzen duzuena da, hezkuntza departamentuari eskatzen diozue jardunaldi jarraien ondorioak aztertzea, ez da? Zergatik? Jardunaldi jarraia 2007an sartu zen Nafarroan eta horrez geroztik esperimentala da. Ez dute finkatu jardunaldi aukera finko bat bezala, ez? Orain ofiziala dena da jardunaldi zatitua, baina eskola publikotan geroz eta gutxiago gara, ez? Jardunaldi zatitua dugunok. Baina hori esperimentala da, esaten duen bezala, eta ez dute hausnartu, ez dute begiratu ze ondorioak dituen ez bakarrik hezkuntza mailan, ez bakarrik akademikoki, baizik eta baita gizartean ze ondorioak dituen, edo familiengan, edo aurrengan, eta orduan ondorio guzti horiek guk nahi dugu lehenengo aztertzea. Eta behin aztertuta, ona baldin bada aurrera, denok jarriko gara alde, jardunaldi jarraiaren alde. Baina oraingoz ez dakigu ze ondorioak dituen. Eta bai badakigu ze ondorioak dituen besteak, denok hasi gara horretan, jardunaldi zatitu horretan. Orduan, aberasteko, kokatzeko, adibidez zuen seme alabek oraintxe ze ordutegi daukate jardunaldi jarraien hori dinamika horretan edo? Begira, gure Nafarroko haurrak dute orain, 9etatik ordu biak arte, badaude eskola batzuk hasten dira pixko bat lehenago eta bukatu lehenago, baina berez jardunaldia da ordu biak arte. Eta gero, jaso dezakezu etxean bazkaltzeko edo jantokian geratu daitezke, eta orduan eskolak eskaintzen dituen eskolaz kanpoko ekintzak edo egin, irakaslegoak ematen dituenak. Zer gertatzen da, egia da, ordutegi malgutasun ikaragarria dagoela, zuk aukeratu dezakezula ze ordutan bildu zure haurra. Baina sortzen dira arrakala pilo, zen sortzen da lehenengo arrakala da eskola publiko eta itunduen artean, itunduetan jardunaldi zatitua egiten da nagusi beti, bozkatzen denean. Bigarrena da, zer nolako eskolaz kanpoko ekintzak egiten dituen haurrak zen badaude guraso elkarteak eskaintzen dituenak ordaindu behar direnak eta irakaslegoak eskaintzen dituenak doakoak direla.
eta baita beti bezala irakaslegoak eskaintzen duena egiten du alduen bezala bai, baino badago haurtzaindegi kutsu bat hor, ez? Nik ezin ditut nire haurrak jaso, ezin dut gainera ordaindu, ordain zaindu nire haurra eta gero etorriko naiz bila, ez? Eta hori da beste arrakala bat, ez? Eta horrek baita ondorioak ditu gizartean. Hortaz aparte baita, ordutegi buruz, baditugu haurrak 3, 4 eta 5 urtekin ordu bitan bazkaltzen dutela, baina igual 8 urtetik gorakoak bazkaltzen dute 3, jantokian bazkaltzen badute. Eta horrek gure ustez baita aldaintzen gaitu asko eta asko Europatik. Zen Europan berez ordutegiak aurreratzen ari dira eta gu bagoaz atzeratzen dena. 3 bazkaltzen baldute, ze ordutan merendatzen dute. Eta ze ordutan afaltzen dute. Eta ze ordutan oheratuko dira. Esan nahi dut, 3 bazkaltzen badute, igual merienda saltatu behar duzu, 8 afaltzeko eta 9 aurra ohean egoteko, zen egin behar du lo. Orduan, gauza horiek ere aztertu behar dira. Orduan, Nerea, zuek uste duzue printzipioz ondorioak ez direla onuragarriak izango behintzat aurrendako? Guk ez dugu uste, guk uste dugu gainera oso lotuta dagoela pobreziarekin eta gizartearen pobreziarekin. Eta orduan uste dugu, pertsonalki baita pentsatzen dugu familiok egin behar dugula da hausnartu eta gure buruari egia esan, ez? Eta zer egiten dute zure haurrak orain? Orain dugu jardunaldi jarraia ezarrita Nafarroan. Eta ateratzen dira ordu bitan, etxean bazkaltzen dutenek bazkaltzen dute, eta 3 4 arte daude telebistaren aurrean, edo pantailaren aurrean. Lehen, baziren jantoki orduan bazkaltzen, patioan jolasten, 2 saio eskolan ikasten, eta gero ateratzen ziren patiora jolastera, eta gelditu gabe ziren. Igual baita begiratu behar da ze gizentasun maila dugun orain aurren artean, eta gauza guztiek ere hausnartu behar dira, guretzat ondorioak ez dira onak izanen. Baina baldin badira, isiliko gara baita, noski, eta alde egingo dugu, zen guztiok, bai alde eta kontra gaudenok, ez, nahi dugu gure aurrentzat hoberena, hori ziur. Hori ziur gaude, bai. Eta Nerea, zuk aipatu duzu, eskola itundunetan, gurasoek bozkatzen dutenez, gehienetan mantendu dela jardunaldi zatituta, ezta? Orduan, zuk uste horrek irudikatzen duela orokorrean guraso guztiek nahiago duzuela jardunaldi zatitua agerian utzi duela zuen nahia zein den eta eskola publikoetan ezin duzunez bozkatu, horregatik mantendu dela jarraia? Ez, eskola publikoetan bozkatzen da, eta itunduetan gehienetan ez da bozkatzen ez da. Justo aldrebez da. Eta egia zen, zenbakiak mahai gainean jarrita, bai egia da jardunaldi jarraiak aurrera egiten duela. Oraintxe bertan, eskola publikoetan gehiengoak jardunaldi jarraiaren alde egin du. Eta hori izan da bozka bat eta gehiengoak erabaki du jardunaldiaren jarraian egotea? Bai, baino gauza da, guretzat hemen dagoen arazoa da zer bozkatzen ari den. Zentzuk hartzen duzu jardunaldi jarraiaren aldeko proiektuak eskoletan banatzen direnak edo bozkaketa baino lehen, eta guztietan aipatzen da aldaketa pedagogiko bat egongo dela. Baina ez da proiektu bat ez dugu ikusi aldaketa pedagogiko hori zehazten duena. Orduan, pasatzen zaigu pilota familiei eta familiak zer bozkatuko dugu. Ez dugu aldaketa pedagogikoa inon ikusten, aztertzeko berez, eta orduan ikusten dugun bakarra da ordutegi aldaketa. Orduan, bakoitzak bozkatzen du, bere familiarentzat onuragarria edo hobekien datorkion ordutegia. Baina, orduan, gu pentsatzen dugu, zertarako eramaten dituzu haurrak eskolara? Zu beraiekin egon ahaletzarenean norbaitekin egoteko, edo hezkuntza jasotzeko. Hezkuntza nahi baldin baduzu, kalitatezko hezkuntza nahi baldin baduzu zure haurrentzat, agian aproposa ez da denbora osoan zurekin egotea, da irakasle profesionalekin egotea eta hezkuntza reglatua jasotzea, ez? Eta gero bai, nabaritu dugula hori eskola itunduetan, igual ez dena hainbeste bozkatu zen, bai, hor zuzendaritzatik gelditzen da askotan bozkaketa,
bai, eta zen eskola itunduak nahiago dute jardunaldi zatitua. Arrazoi batengatik edo bestengatik. Ez horrez gara sartuko zen gu gara eskola publikoen ekimena, ez? Baina baditzen da pixkat hori arrakala sortzen dela, ez? Ordaindu dezaketenek, uzten dutela aurra eta ordaindu ezin dugunok edo ez dugunok nahi, ez? Ez dugula hori. Eta orduan, zuek jadanik agerian utzi duzu zein den zuen nahia, orduan Hezkuntza Departamentuaren erantzunik egon bada, zein izan da? Oraingoz eskatu dugu elkarrizketa bat, eta bai jarri dela gurekin harremanetan, jakiteko nortzuk agertuko garen eta nondik nolakoak ere, ez? Eta dataren zai gaude. Nerea eta azken 2 urte hauetan pandemiarengatik eta ez da bakarrik jardunaldiaren aldaketa horrengatik, baizik eta pandemiarengatik ere bai hainbat aldaketa egon dira hezkuntzan, ezta? Orduan, ikusita bizi izan duzuna, bizitzen ari zaretena, 2022-rako, urte honetarako aurre ikuspenak zeintzuk dira? Oraingoz berdin jarraituko dugu kurtso bukaera arte, jardunaldi berriarekin, eta suposatzen dugu baita osasun neurriak edo aldatzen joango direla joan diren bezala, ez? Orain arte haurrak oso sakabanatutak daude eta bakoitza bere burbuila taldean, eta espero dugu kurtso bukaerarako horrekin bukatzea eta aurrak haien artean harremanak egitea berriro. Eta datorren kurtsora begira ez dakigu zer esan, zen inork ez daki, ez? Berez, jardunaldi jarraia aurrera egin duten eskoletan ezarriko dute, beste batzuetan Etxepare kasu hasiko gara berriro jardunaldi zatituarekin, baina ziurazki azaroan hasiko gara berriro bozkaketarekin eta honi bueltak ematen. Horregatik ez dugu gelditu nahi eta nahi dugu ahalik eta lehen Hezkuntza Departamentuarekin eta bildu mahai gainean jartzeko gure ideiak eta gure proposamenak, ez? Hausnarketa egin eta ahalik eta informazio gehien jaso azaroan berriro bozkatu behar baldin badugu ondo bozkatzeko. Eta Nerea, zuk aipatu dituzun nahi eta proposamen horien arabera, biltzen zaretenean zehazten dituzuen helburu horien arabera, zer gustatuko litzaizueke edo nolako hezkuntza gustatuko litzaizueke izatea hemendik aurrera? Lehenengo lehenik eta behin publikoa, eta ni euskal mundutik natorrenez, euskalduna edo gutxienez elebiduna, ez? Eta hori da ideala, ez? Eta gero, bai aurrak berengan hazten laguntzen dituena, eta ez kurrikuluma bat jarraitu behar dela, eta bakoitzak bere ritmora eta denak aurrera ateratzen, ez? Baina baita noski ezin dugu ahaztu irakasle finkoak izan da, ratioak jaisten, gauza horiek baita mahai gainean jarri behar dira. Ez da bakarrik jardunaldia edo ordutegiai kasu, ez da ze arazoak ditugun gaur egun eskoletan, eta ditugu ratioak oso altuak, ez bakarrik lehen hezkuntzan baita bigarren hezkuntzan. Eta irakaslea mugitu behar dela eskola batetik bestera ia urtero, eta gauza horiek eragiten dute baita, eskolako proiektuetan eta aurrengan ere. Orduan. Nerea, gurasoek, zuek aldaketa hauek ikusten dituzue eta jasaten ari zarete eta badukazue kontzientzia hori, aukera hori biltzeko, eta egoera aldatzen saiatzeko eta bar. Baina aurrek aldaketa guzti hauek bizi izan dituzte konturatu gabe, konturatuta, baino agian kontzientzia gutxiagorekin, ez? Hori horrela da, horrak direlako, baina esan nahi dut, haiek nola bizitzen dute edo zer esaten dute guzti honi buruz zuei gurasoi? Begira, aurren gauza zoragarri bat da, zoragarri edo tamalez, denon hartzen dutela oso azkar. Orduan, bai ikusten duzu, igual ez nerabetasunan edo helduagoak direnean, ez? Baina bai 8, 5 urtekin onartzen dute musuko aparatu behar dutela, edo banatutak egon behar direla, eta onartzen dute oso erraz. Eta azkar ikasten dute, bai. Pixka bat pena ematen du ere, ez? Horrela hain ondo ikastea gauza horiek, ez? Baina bizi dute beste modu batez.
eta gauza da, egia da, beraiek pozik daude edozein jardunaldiarekin, edozein egoerarekin zen behar dutena eta nahi dutena da lagunekin jolastu eta jolastu eta denbora pasa eta gero familiaren maitasuna jaso eta beraiek nahiko dute horrekin, ez? Baina, bueno. Bai, bueno. Eta orain nire elkarrizketa bukatzen joateko, zer gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda? Bueno, niri gustatuko litzaidak esatea ere, guk langileak bezala, zen guztiok gara langileak, onartzen dugu gure lan baldintzak hobetzea nahia, hobetzearen nahia izatea, bai irakaslegoak, bai edonor. Baina uste dugu eskubide hori, eta berez eskubidea dela, ez dagoela gure aurren onuragarritasunaren gainetik, bai? Gure aurren hezkuntza apropos bat jasotzeko eskubidea horrez gainetik egon behar da, eta nahi baldin badute guk laguntzeko prest, beti, bai? Baina igual daude beste modu batzuk baita haiek beren ordutegia moldatzeko edo badaude beste aukerak, baina osnartu behar dira, noski. Oso ongi Nerea, honekin bukatzen dugu elkarrizketa, eta eskerrik asko etortzagatik eta gurekin informazio guztia hau partekatzeagatik ere bai. Eskerrik asko zuei. Bai, zuri gero arte. Beste bat arte bai. Ikus ditzagun Iruñeko udalaren albisteak. Iruñeko udalak sustatutako bizilagunendako 5 bizikleta aparkalekuek 529 leku dituzte guztira eta 174,3ko okupazio globala. Bizilagunendako 5 bizikleta aparkalekuetatik 3 Kalde Zaharreko Deskalzos eta San Anton kaleetan eta Txantrean kokatutakoak beteta daude, bai eta itxaron zerrendarekin ere. Arrotxapeako eta Milagrosako aparkalekuek 169,4ko eta 145,5ko okupazioa dute urrenez urren. Alde Zaharreko aparkalekuak ezarri dira lehenik eta eskari gehien dutenak dira Deskalzos kalekoak 124 leku ditu eta guztiak beteta daude. Eta San Anton kaleko aparkalekuko 57 lekukoak ere bai. Bietan itxaron zerrenda dago eta naiz eta lekua lortzea zaila den urtero leku libreak sortzen dira. Bestalde, Romania etniako Arrosadia auzoko 13 hijito familia parte hartzen aritu dira 2021ko apirila eta abenduak bitartean, banakako eta taldeko ahalduntzetik abiatuta planifikatutako gizarteratze programa pilotu batean. Ekimena Iruñeko udalaren eta Nafarroako gobernuaren arteko hitzarmen batetik dator, hitzarmen hori Médicos del Mundo GKek eraman du bertatik bertara. Oraingoan Nagore Nieto etorri zaigu platora gurekin hitz egitera, eta Nagore amagintza taldeko kidea da. Kaixo, egunon. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ongi? Bai. Bueno, Nagore, konta iguzu pixka bat, nupen antolatu duzue amaren titiak erakusketa, titia emateari buruz sentsibilizatzeko edo pixka bat gizartea, orduan azaldu guzu pixka bat. Pixka bat ere, erakusteko nolakoak diren titiak, bale? Zeren azkenean konturatu gara, ez dakigula nolakoak diren titiak, ez dakigu nola funtzionatzen duten, nola diren barrutik, eskoletan ez da irakasten, ikasten denean gorputza, badakigu nola funtzionatzen duen barrutik guztia, baina emakumeen titiak ez dira ukitzen, hau da. Ez dira ikusten gu hon jarri ditugu, plaka ez, jarri ditugu marrazki batzuk nola diren barrutik titiak erakusteko eta nola funtzionatzen duten, hori erakusteko pixka bat, zeren
ez da ikasten, ez eskoletan, ez unibertsitatean, eta bueno, pues, erizainak adibidez, orain hor jarri dugula erizainen eskolan, segurazki beraiek ere ez dakiten nola funtzionatzen duten. Eta Amagintza taldean nola sortzen da ideia hau edo ze batan zertaz konturatzen zaretea? Generaman denbora asko, hau azkenean da proiektu baten zati bat, ez? Generaman denbora asko bueltak ematen hau egiteko eta azkenean, azkeneko bultzada eman zigun Amagintzako kidea eta aholkularia zen gure lagun Rosa, Rosa hiltzen pasaren urtean, eta hil baino lehen, berak atera zuen bere titien argazkia, lehenengoa, bota zigun eta esan zen, bueno, hor daukazu orain, zuek segi. Eta orduan, gauza horrekin, karo, egin behar genuen, ja zen, bazkeneko bultzada esan dizudanez, eta jasi ginen, pixka bat mugitzen guztia. Hasia pixkat unkigarria, ez da? Bai, azkenean, bagaude azkeneko urte honetan edo, bagaude gauza gehiago egiten nik uste bultzada horrengatik. Bai, falta zaigu bera, eta asko falta motatzen dugu. Baina beti dago gurekin hor. Modu batez edo bestez, zeren ere hasi gara irrati saio batzuk egiten, eta beste gauza batzuk, eta hor beti daukagu buruan. Oso polita. Bai. Eta aipatu duzu, erakusketa hau proiektu baten parte dela, ez? Bai, hasi gara, hori lehenengo izan ziren argazki ateratzeak, eta orain gaude erakusten argazki hauek, baina azkenekoa da liburu bat egin nahi dugula. Ea, lanarekin eta, pixkanaka lortzen dugun liburu hori egiten. Eta orduan, pixka bat aipatu duzu, zergatik erabakitzen duzuen erakusketa hau egitea, ze behar ikusten duzuen, ze faltak ikuste dituzuen. Eta orduan, ze mezu bidali nahi diozu ikusleari? Niri jarri genuen lehenengo lekuan, orain dela 2 hilabete edo, gogoratzen dut emakume bat sartu zela, ez zeukan zer ikusirik, egiten zuenan kurso bat, eta ateratzen eta ikusi zituenean, esan zuen Jorin, esan zuen, ze ondo, esan zuen erderaz, al final, tetas de verdad. Egiazkoak, zeren badirudi ikusten ditugunak telebistan eta iragarkietan eta horrela badira beste moduko titi batzuk eta egiazko titiak, hauek dira guk erakusten ditugunak, amaren titiak. Eta orduan, zuek ze ikusle motari zuzendu nahi diozue? Hori, nik uste azkenean jende guztiari, zeren naiz eta aurrak izan edo gazteak edo helduak, azkenean guztiok badaukagu ideia berdina buruan, eta nik uste azkenean da pertsona guztientzako. Eta, aipatu duzu, duela hilabete batzuk egin zenutela lehendabiziko erakusketa, orain bigarrena. Ze harrera mota izaten ari da jendearekiko? Oso desberdina. Uste dut Arrosadiako, ez dakit nola ditzen den leku egin genuenan, eta, orain bezala bidali genuen telebista guztietara eta aldizkari guztietara, eta ez genuen izan harrera berdina. Orain izan da askoz handiago harrera. Ez dakigu den kasualitatea Eurovisioko abesti honengatik edo zergatik, baina orain harrera hobeagoa bai. Eta jendeak, adibidez aipatu duzu emakume baten iritzia edo erantzuna ezin izan zen, eta orokorrean jendeak zer esaten du? Orokorren ondo, jarri genuen liburu bat, jendea hori idazteko iruditzen zaiona, eta harrera oso ona. Eta ze komentario mota ditu edo liburu? Oso polita, ze ondo gaudela hor erakusteko nolakoak diren titiak, eta polita dela lana, bai. Eta zertan datza erakusketa edo ze osagarriz osatuta dago? Badaukagu alde batetik lamina batzuk non esplikatzen da pixka bat titiaren fisionomia, nola funtzionatzen laktantzia edo, esplikatzen dugu ere proiektua, eta gero ere, eta gero azkenik ditugu 61 argazki, 61 bat, emakumeen argazkiak, titien argazkiak. Honetan falta zaizkigu 3, ez zaizkigu sartu, baina 61. Eta hasi dira ere jendea deitzen, ea ez zekitela geundela hau egiten, eta orain beraiek nahi dutela ere bidali bera argazkiak, eta nahi duenak bidaltzea,
Orduan nahi duzu erakusketa bete beste argazki batzuk? Bueno, pues liburuarentzako behar bada, gehiago badaude, ba ondo. Bai, eta ez dakigu non, orain erakusten ari gara hemen Iruñan, eta ez da oso handia lekua, baina, bueno, ez dakigu nora joango garen, urrengoan, eta handia bada eta sartu gaitzazkegu gehiago, hobeto. Oso ongi. Bai. Eta lehen musikaren kontua aipatu duzu, erakusketa musikarekin girotzen ari zarete eta aipatu duzu eragina izan duela horrek. Ez, bueno, girotzen ez daukagu, niri gustatuko litzaidake hor egotea abestiak. Zer baude abestu batzuk, guretzat oso politak iruditzen zaizkigunak edo, baina ez ditugu jarri, ezin dira jarri musika. Gustatuko litzaidake bai, jartzea musika bai. Orduan, abeslariarena aipatu duzuna horrek zer esan nahi du? Ez, uste dugula, abesti horrengatik, justu izan da orain dela 3 egun, behar bada harrera telebistetan eta egunkarietan izan dugula, zeren izan da, ostras! Konexio hori ez? Bai, zeren gainera, beste egunean ezakit non idatzi zuten eta jartzen zuten gure izena da, titien, destapando las tetas de mama, amatxoren amaren titiak, baina jarri zuten, ezakit nola jarri zuten mama, pixka bat hor, lotura bilatzen. Bai. Baina gu geuden lehenago, Originaltasun. Bai, orain dela hilabete asko hasi ginen honekin, ez da oraingoa. Bai. Eta, aipatu zu liburuarena ez, jarraipen bat emango diozula erakusketari liburuarekin alba duzu, orduan orain, elkarrizketa, barkatu erakusketa, noiz arte egongo da, eta ze... Otsaiak 27 arte egongo da, urrengoan hemen Iruñan gaude oraindik ezakegula bai edo ez, baina badaukagu leku bat oraindik konfirmatu gabe. Eta gero, Nafarroko beste leku askotatik deitu digute ere jartzeko, eta gero esan digute ere Eltxetik, Bartzelonatik ere eskatu digute bai eramateko, eta orain bagaude pentsatzenean nola egin dezakegun hori, zeren, azkenean argazkiak doaz kristal baten barruan, eta mugitzea pixka zaila, eta bagaude pentsatzenea argazkiak beste modu batez atera dezakegun, beste material batean, izateko errazago bidaltzeko lekuetara. Orduan, beste hiri batzuetatik deitzen nahi baldin badira, esan nahi du oso arrakastatxoa izan dela ez edo jartzuna izan duela. Bueno, bai, nik uste baiet. Iritsi zitzaizkigun argazkiak beste leku batzutatik, Kataluniatik iritsi ziren argazkiak, Kordobatik uste dut ere, gero emakume bat Txiletik ere bidali zigun, azkenean, bai, badirudi pixkanaka badoala. Eta zuek, ideia hau planteatu zenutenean, imaginatzen zenuen horrelako oihartzuna izango zuenik? Ez, azkenean zen eskatu behar ditugu titien argazkiak. Jendeari eman behar dio, behar bada lotxa edo, zeren azkenean, badaukagu oraindik, buruan ematen duela lotxa, erakustea titiak. Eta, hasi ginen gureak argazkiak, gure amagintzako kideak argazkiak ateratzen, eta bidali genuen mail bidez, kidei eta horrela, eta pixkanaka, jendea joan zen animatzen. Eta azkenean, 71 argazki. Eta zuek orduan pozik, ez da? Bai. Erantzunarekin. Bai, oso pozik. Nagore, hasian hitz egin dugu, aipatzen ari gara hori zu amagintzatatetik zatozela. Orduan, pixka jendeak jakiteko bat ematek ez badaki, zer da amagintza taldea eta nola sortzen da? Amagintza sortu zen, orain dela 22 urte, gutxi gora bera, 89an uste dut, edo 2000an, ez dakit noiz justu amagintza ofizialki jarri zen. Eta azkenean da gara, amatalde bat, laktantzian formatuta, egiten ditu tailerrak, amatxoei laguntzeko pixka bat, tribu egiteko amatxoekin, eta pixka bat, ez erakusteko, baizik eta laguntzeko pixka bat, titia ematen eta arazoak badituzte, eta arazoak ez badituzte ere, pixka bat hori tribu egitea zen azkenean, amazarenean, badirudi geratzen zaila pixka bat bakarrik ez, eta beste ama batzuekin elkartzea eta entzutea beste amak nola bizitzen ari den berdina eta laguntzen du. Eta Iruñan daukazu egoitza? Gustatuko litzaiguke izatea zerbait, norbaitek lokal bat ematen badigu, izango zen, bagaude biletzen. Lokal bat izateko, eta egiten ditugu oraintxe bertan egiten ditugu tailerra bakarrik hemen Iruñerrian, Noainen eta Sarrigurenen. Internet bidez, online ere egiten ditugu batzuk, eta
orain dela pandemia baino lehen egiten genituen ere Tafaldean eta Tuteran, baina orain gaude pixka bat kojas behar ditugu aholkulariak pixka bat irekitzeko gehiago. Zabaldu nahi duzu gehiago proiektua taldea. Bai, azkenean betikoak gaude, lan pila dago, eta geratzen gara, azkenean bakoitza daukagu gure lana, eta gure familia, eta gure gauzak, eta kostatzen da pixka bat orduak ateratzea, ez gauzak egiteko, eta orduan gaude ere, bilatzen beste ama batzuk gurekin lan egiteko, lortzen ditugun. Azkenean, zuk azaldu zuen bezala, zuen taldeak ematen duz laguntza bat, esperientza berri bat bizitzen ari diren emakume horientzako, ezta? Eta babesa, uste dut garrantzitsua dela, eta beharrezko, baina zuk uste duzu hemengo inguruko emakumeek ezagutzen dutela zuen taldea eta bilatzen dutela zuen laguntza? Nik uste dut baietz, behira gu, etortzen direnean emakumeak tailerretara galdetzen dugu nola ezagutu gaituzten. Ospitalean zat dieten, eta gehiengoak dira beste ama baten bidez. Ezagutzen gaituzela. Orduan nik uste pixkanaka, bai, eta gainera, azkenean arazo bat daukazunean, edo galdetzen diozu medikuari eta gure izena ematen dute, edo internet bidez, nik uste azkenean, bai. Bai, lortzen duzuela, ez? Bai, nik uste baietz, bai. Jendea generalki ezagutzen gaitu, nik uste baietz, bai. Eta orduan uste duzu garrantzitsua dela horrelako taldeak egotea emakumeentzako? Bai, ni bete esaten dut. Gu egongoz bagina, hobeto, ez? Zeren duda horiek edo arazo horiek, medikuekin edo matronekin edo beraiekin konpontzea, ez? Eta gu ez izatea beharrezkoa gu egotea. Baina azkenean ikusten dugu amak ateratzen direla ospitaletik eta laguntza hori behar dute. Eta orduan gu hor gaude saiatzeko laguntzen. Aipatu zergatik sortzen den talde hau, behar delako laktantzia edo ama diren emakumeak, berriak direnak hori laguntza eta besa izateko. Titien ere bai aipatu duzu, Nagore, orduan, nire galdera da, uste duzu falta dela heziketa bat edo ez dakit nola azaldu, heziketa bat edo informazioa emakumearen fisiologiaren inguruan eta? Bai. Falta da, azkenean ikusten dugu profesional batzuk oso onak direla honetan, oso onak, baina behar bada ez daukate denbora. Gu azkenean egite ditugu tailerrak eta baude emakume horiekin 2 orduz. Denbora da, umeak hartzeko titia, ikusteko nola hartzen duen, ikusteko arazoak edo ez hitz egiteko. Normalean medikuek daukate behar bada 10 minutu, 12 minutu, pertsona batzekin, 12 minututan ezin duz ez egin. Orduan alde batetik hori, eta beste aldetik ere, ere daude profesional asko, ez daukate formazio hori. Ez dakite laktantziari buruz, eta nahiago dute, nik ezin dut lagundu, zoaz amagintzarekin eta beraiek lagunduko zaituzte. Orduan alde batetik denbora falta, eta beste aldetik formazio falta, formazio gehiago falta da. Eta zergatik uste duzu falta dela, adibidez, hasieran aipatu diguzu, titien inguruko informazioa falta zaigula, ez liburuetan, eskoletan edo dena delako, orduan zergatik uste duzu? Azten bagaraia, eskoletan ja ez dugula ikasten nola diren titiak barrutik. Ja eskolan ez bago ikasten, gero iristen zarenean unibertsitatera eta ikasten duzunean erizaintza edo medikoa izateko edo matrona edo ginekologo, ez dakit, eskezizute, laktantziaren inguruan ez dakitzen bat ordu ematen duten, baina da oso gutxi, oso gutxi. Eta uste dugu, formazio gehiago behar dutela, gero hori ondo lantzeko. Ama batekin, eske behar da denbora gehiago. Eta amagintza, talde bezala, adibidez, urte honetarako, proiektu batzuk aipatu dituzu, baina ze aurre ikuspen egiten dituzu, zer gustatuko litzaizuek egitea? Ni oraintxe bertan niretzako importanteena dena da bilatzea aholkulari gehiago egiteko tailer gehiago. Zeren normalean gu astean behin geneukan tailer bat, eta orain gaude bakarrik 2 hilabetean. Eta online egiten dena, ez? Eta orduan niretzako hori da, falta zaiguna urte honetan hori konpontzen dugun. Eta adibidez, COVID-19 pandemiak zuei nola eragin dizu, azkenean emakumeekin... Pila bat, hasieran, imaginatu, hasieran, ezin ginen etxetik atera, orduan telefonoz algenuena, guk ere alokatzen ditugu sakaletxesak, batzutan beharrezkoak dira, ez?
Eta orduan, pandemia momentuan, iritsi zen momentu baten, esaten genuela, zerbait egin behar dugu, zeren ama hori behar du sakaletxe zau, ni badukat etxean, ni ezin naiz atera, bera ezin datera, nola egiten dugu. Orduan, geratzen ginen adibidez denda batean, joaten ginen biak erostera eta aldatzen genituen, edo gauza, horietako gauzak. Eta gero ja, hasi ginen ja, tailerrak online egiten, baina, bueno, bai, egiten zenuen tailer bat, baina azkenean, elkar egotea importantea da, ez? Eta ja, ikusi genuenean, ez dakit noiz izan zen ja, beste jende pila bat, bazeudela gauzak ja egiten, esan genuen, bueno, hasi behar gara mugitzen, zeren beste batzut alba dira elkartu gauzak egiteko, gu ere. Eta, bueno, con los aforos ditxosos, baina ja hasi ginen. Bai, gutxinaka. Bai. Bueno, eta naiz eta oraindik pandemian gauden, zuek eskuartean hainbat proiektu dituzuenez, itxaropenarekin aurre ikusten duzu 2022? Bueno, a ber, ea pixkanaka gauza konpontzen doa zen. Guri gustatuko litzeguke asko aforoak ja ez egotea, zeren azkenean tailerretan adibidez, ematen diogu importantzia niniari eta amaiei, baina guri gustatzen zaigu etortzea bikoteak, aitak edo beste ama, gustatzen zaigu etortzea aitonak eta amonak, irekitzea pixka bat, zen orain gaude, 10 leku badaude, amona bat ez du leku hori hartu behar beste ama bat geratzeko kanpoan, ez? Orduan, bai, pixkanaka konpontzen den, kentzen dituzten aforoak eta irekitzen dugun tailerrak familia osoari. Oso ongi. Bai. Eta orain agora elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu? Bueno, animatu jendea etortzea ikustera, ez? Argazkiak, eta norbaitek nahi badu argazkia atera eta bidali, berdin, sartzea gure web horrian bilatzeko eta bidaltzeko. Oso ongi. Bai. Bueno, eskerrik asko etortzagatik, Nagore, oso interesgarria izan da, informazio hau hori gurekin partekatza eta eskerrik asko. Mila esker deitzeagatik. Bueno, gero arte. Guri, agur. Eta hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.